Urte luze bat daramagu plegu hauek, kontratu hau lantzen, kontzientea garelako kontratuaren tematika konplexua dela eta beraz ondo landu behar dela eta kontzientea garelako alde batetik udalaren oso kontratu importantea dela, importearen aldetik 10,8 milioi eurotako importea gehi behaz, kontutan hartu ere bere iraupena 8 urte eta 4 urtez luzatzeko aukera hori eta baita ere kontzienteagalako prestatzen, izuzenen kontratuarekin prestatuko den zerbitzua bizi kalitatearekin oso lotuta dagoela eta herritarrek asko baloratzen duten zerbitzua dela. Alde horretatik beraz, nire poztasuna adierazi nahi dut, azken batean lortu dugun akordioak lortu ditugulako, alde batetik Bildurekin akordioetara jatu bera eta lortu dugu ere Alderdi Sozialistaren gehitzea edo behintzat konformitatea, ezta. Kontratu potente honen helburu nagusiak nik esango nuke garrantzitsuenak nolabait bi direla alde batetik zerbitzua hobetzea, inguru giroaren ikuspuntu horretatik, hor daukagun helburu edo erronka potente bat, hain zuzen ere batzen diren 50% residu edo zarama horien selekzioa edo utilizazioa edo reziklajearen aldeko konpromisori. Alde horretatik azpimarratzea ere jarriko dugula martxan esperientzia pilotu bat atezateko modelo horrekin, baina azpimarratzea modelo hori ez dela pertxe modeloa izango, baizik eta kontenedorearen modeloa, bosgarren kontenedorearen modeloa edo kontenedoi marroiaren modeloa guztiz voluntarioa izango dela, horretarako nahi duen herritar bere eskuan edukiko du giltza edo tarjeta elektroniko bat erabiltzeko kontenedorea eta beraz voluntarioa eta ez dela pertsarik egongo kontenedorea baizik. Eta gero bestaldetik, beste helburu importantea bat efizientzia lortzea, zuzen ere baliabideak maximizatzea eta gero kostuak ez gehitzea. Azken batean lizitazioera ateratzen dugun importea orain arte kontratu hau eramateko importe ia bera da eta gainera espero dugu lizitazioaren bitartez enpresak proposamen hobeagoak aurkeztea eta beraz kostua jeiztea. Beraz, nik uste dute baloratu egin behar dela alde batetik lortutako akordioa eta balorean jarri bai Bilduren aldetik eta Alderdi Sozialistaren aldetik jarri duten borondatea akordio batetara ailetzeko helburu horretan. Beti gauza bera esaten dut, talde gobernu honek aurrean akordioetara ailetzeko borondatea duten taldeak edo pertsonak edo norkitzen ditugunean akordioak lortzen ditugu eta hauxe da kasu. Eta postasuna adieraztea ere nolabait gure legialdi planean aurrekusita dugun bidea poliki aurrera eramaten ari garelako eta bide horrekin nolabait herritarrekin sinatuta dugun hauteskunde kontratu hori aurrera eramaten ari garelako dudarik gabe.